Moztuko da Donostirako noranzkoan urtarrilaren 20 arte, ostegunera arte, gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, asteartea dugu eta eguneko lerroburu bezala Alonsotegiko udala dugu. Izan ere, auzipetuek ez dute kartzelara joan beharko akordioa lortuta. 2 urteko kartzela zigorra, 10 inhabilitazioa eta 881.000 euro. Ordaintzea onartu dute prebarikazioa, dokumentuak faltsutzea eta iruzurra aitortuta. EAJko alkate ohia ere zegoen auzipetuen artean. 2011 eta 2015 urteen artean, Alonsotegiko EAJko alkate izandako Jose Luis Eresumak, udaleko arkitekto izandako batek eta Laneder Construcciones enpresako 2 arduradunek ustelkeria delituak onartu eta lapurtutako dirua itzuliko dute. Baina azkenean ez dute kartzelara joan beharko 2 aldeek akordioa lortu baitute. EH Bilduk jardun du herri akusazio gisa auzian eta guztira 58 urteko kartzela zigorra eskatu zuen auzipetutako 6entzat. Hala ere, akordioa erdietzi dute, hau da bakoitzak, 2 urteko espetxe zigorra, beste 10 inhabilitazioa eta denen artean 881.000 euro ordaintzea onartu dute. Horren harira, agerraldia egin du Euskal Herria Bilduko batzarkide eta Bizkaiko arduradun instituzional Izaskundukek. Eta aditzera eman du koalizioak egindako lanari esker lortu dela akordioa. Baina batez ere, EH Bilduk egindako akusazioari esker lortu da hau, eta guk azpimarratu nahi dugu ordainketa egutegi batez gain 1.000.000 euroko bermea gordailuan kondenatuek dirua osorik utzil dezaten. Lapurtutako dirua itzuliko dute, hotz 681.000 euro, eta beste 100.000 euro ordaindu beharko dituzte interesengatik. Hala ere, Dukek deitoratu duenez, Alonsotegikoa ez da kasu isolatua. Hau ez da ustelkeria delituagatik ezarritako lehen zigorra. Eta ez da lehen aldia EAJko alkatetzetan horrelako kasu bat argitera ematen dela EH Bilduk egiten duen lanari esker. Auzipetuek aitortu dituzte leiporatutako delituak, bai prebarikazioa egitea, bai dokumentuak faltsutzea, bai iruzurra egin izana, bai diru publikoa bidegabe erabili izana. Fiskaltzaren txostenaren arabera akusatuek 2011an egin zuten delitua. Dirulaguntza bat eskatu zioten Bizkaiko Foru Aldundiari. Euriteek ustez eragindako hainbat kalte konpontzeko. Baina egiaz diru hori udalak Laneder enpresarekin 2008tik zuen zor bat kentzeko erabili zuen. Bestalde, Ignacio Sánchez Galán, Iberdrolako presidenteak, Auzitegi Nazionalean deklaratu egin du gaur inputatu gisa. Jose Manuel Villarejok modu pribatuan emandako zerbitzu asko eta askotarikoak ikertzen dituen makrokausaren baitako 17. pieza da Iberdrolarena, eta 2004tik 2017 bitartean Arrindar enpresak komisarioari egindako enkarguak ikertzen ari dira. Besteak beste, enpresa elektrikoak bere interesen aurkako plataformetan infiltratzeko edo akziodun kritiko bat ikertzeko kontratatu zuen epaituko dute. Iberdrolak beraldetik Sánchez Galán presidentearen aurkako jasarpen kanpaina sistematikoa salatu egin du, gehituz kanpaina beste esku batzuetan ustea dela helburua. Bestalde, Rodolfo Martín Villa, Espainiako ministro ohiak aitortu egin du Espainiako trantzizioaren jokalekuan 1976ko martxoaren 3 eta 1978ko uztailaren 8 gertatutako hilketen erantzule politiko eta penala izan litekeela EH Bilduk oso larritzat jo ditu adierazpenak eta azalpenak eskatu ditu. Yo pude, como he dicho, yo pude ser el responsable, no, políticamente, por supuesto, político, y también incluso el responsable penal
de aquellas muertes. Incluso hubiera sido posible que yo, en un rapto de locura, hubiera podido ser el autor material de aquellas muertes. Horrez gain, Iratxe Zorzabalek 2001 urtean jasandako torturak bizirik dira orain Espainiaratu eta Madrilen epaituko dutelako otsailaren 7an. Horren berri emango du Bi Arnaz dokumentalak, Zorzabalez ezik, bere ama ere protagonista duena. Ikus ezagun jarraian dokumentalaren zatitxo bat. Ilunda, hor merezitasuna sentitzen dut gorputzean, larrua zalean barna. Zure indarra sentitzen dut nigan, baina baita zure aldi lastura eta oinazea ere. Biluztu zintuzten, biluztu minduten, jipoitu zintuzten, jipoitu minduten. Infernua biziarazi zizuten. Erlijio kondairan kerretan soilik existitzen zela uste nuen infernu ezagutu nuen nik. Gizarte arloko gaiei helduta Gasteiza egingo dugu jauzi. Izan ere, Nafarroan ez bezala, Euskal Autonomia Erkidegoko COVID-19 egoerari buruzko datu eguneratuek diote positiboen dazak oso altua izaten jarraitzen duela. Txagorritxu ospitaleko atarian izan da gaur goizean, Estilana Olangidea. Bai, hala da, Osakidetza froga gutxiago egiten ari da azken aldaketa, protokoloen azken aldaketaren ondorioz, eta zenbatutako kutsatutakoak hortaz jaitsi dira. Hala ere, positiboen portzentajea 38%koa da oraindik, eta gauzak horrela, osasun sailetik heldutako datuen arabera, azken astean, urtarrietik 10-etik 16 doana, guztira 59.554 positibo berri zenbatu dituzte. Ospitalen egoera larria da oraindik, izan ere plantan 780 ospitaleratu daude eta zainketa intentsiboko unitatean 153. Azken 14 egunetan guztira Euskal Autonomia Erkidegoan 137.125 positibo berri antzeman dituzte guztira. Pandemia osoan positibo gehien izan dituen 2 asteak. Osakidetzak protokoloetan egindako azken aldaketaren ondorioz egindako test kopurua zeharo jaitsi da. Aurreko astelenean 29.158 test egin ziren. Igandean berriz 10.000 baino gutxiago. Horrek kutsatutakoen kopurua jaistea eragin du. Gainera, adinari lotutako aldaketak daude. Abenduaren 23an kasu positibo gehiena 20-29 adin tartean antzematen zen. Gaur ordea 40-49 urte dituztenen artean. Aldiz, makroetzaldeen gaia pilpilean dagoela, Carlos Iturgaiz Euskal Autonomia Erkidegoko Alderdi Popularreko buruak agerpena egin du Bart Kuartangon abeltzaintzaren sektoreari babesa emateko aitzakiarekin. Abeltzaintzaren sektoreari babesa emateko asmoz, Kuartangoko Artatxiako abeltzaintza eta nekazaritza kooperatibara gerturatu dira Carlos Iturgaiz eta Alderdi Popularreko beste kideak. Haragiaren eta abeltzaintzaren sektoreari babesa emateko aitzakiarekin bildu dira Kuartangoko kooperatiban. Hemen Kuartangon gaudela, momentu honetan Alderdi Popularra defenditzeko bai abeltzainak eta abeltzaintza. Garzonen hitzak izan dira kalte egiteko bai Euskadiko eta Espainiako haragina. Garzonen hitzek ez diote larritu adierazi du Iturgaizek, eta ministroa komunistatzat jo eta bere dimisioa eskatu du. Nabaritzen da Garzon ministro komunista eta ministro sovietiko dela esateko guri egin behar duguna eta pentsatu behar duguna. Deno dakigu, hitz horiek dudarik gabe erasotzen ari da gure sektorea hemen Euskadi. Eskatzen dugula Garzonen dimisioa eta dudarik gabe gobernura heltzean dudarik gabe Garzonen ministeritza hori desagertuko dela.
Bezetik, manifestazio handiak izango dira hilabete bukaeran izan ere, ELA, LAB, SK, Stella, Ziru eta Etxalde sindikatuek lan erreformaren aurkako mobilizazioetara deitu dute hilaren 30erako, eguerdirako. ELA, LAB, SK, Stella, Ziru eta Etxalde sindikatuek agerraldia egin dute bai Iruñean, bai Bilbon. Eta bertan iragarri dute manifestazio bateratuak egingo dituztela urtarrilaren 30ean lan harremanen euskal esparrua bermatzea eta kaleratze errazak ezabatzea aldarrikatzeko. Eta Garbin Aranburu, LABeko idazkari nagusiak Bilboko prentsaurrekoan azaldu du burujabetza exigitzeko protestak egingo dituztela. Burujabetza aldarrikatzen dugu. Eta bai, burujabetzaren aldarrikapen horrekin batera, argi dugu ere, estatu egiturak izan bitartean ere, gaurdanik posiblea dela lan harremanetarako marko propio bat edukiz betetzen joatea, lan duina bermatuko duen marko propio bat eraikitzen joatea. Espainiako Kongresuan bozkatzeko bidean dagoen erreformak 2010ko eta 2012ko erreformen ezurdurei eusten diela ohartarazi du Imanol Pascual ELAko kideak Iruñean egindako prentsaurrekoan. 2012 urtean patronalak lortu zuen bere nahiak asetzen zituen lan erreforma bat, Rajoyko hartutako lan erreforma bat, eta 10 urte geroago patronalak ikusten du nola erreforma horren muina garrantzitsuenak mantentzen dira eta gainera egiten da UGT eta komisionesen babesarekin. Eta lan erreformaren eztabaida ez dela eman Hego Euskal Herrian main gaineratu du Igor Arroyoz, LABeko kideak, Nafarroako agerraldian. Lan erreformaren inguruko eztabaida hau ez da Nafarroan eman, Madrilen eman da. Nafarlangilontzako horren importantea den gaien inguruan ez dago hemen erabakitzerik. Hori guztia Madrilen erabakitzen da. Eta guretzat horrek uzten du agerian bertako autogobernuaren mugak. Horrez gain, Kataluniako Intersindikal eta Galiziako SIGA sindikatuek iragarri dute ere mobilizazioak egingo dituztela euren herrialdeetan eta adierazi dute gainera Kataluniako beste sindikatuen bat egitea ez dutela baztertzen. Bestalde, prentsaurrekoan greba orokorraren inguruan galdetu zaie sindikatuei, baina urtarrilaren 30ko mobilizazioez haratago ez dute ezer esan. Horiek horrela, Hego Euskal Herriko erakundei eskatu die erreformaren kontra egin dezaten mitzelakuntza ELAko idazkari nagusiak. Guk eskatzen diegu Euskal Alderdiei bizirik manten dezatela lan erreforma hori indargabetzeko aukera. Eta hori, hala gertatu egin behar dena da ezezko botoa eman planteatzen den dekretuani. Horrezagatik guztiagatik Euskal Langileei dei egin diete sindikatuek urtarrilaren 30ean Hego Euskal Herriko hiriburuak betetzeko. Eta albistegiari amaiera emateko errepideetan jarriko dugu arreta, izan ere Gipuzkoan gaurtik aurrera, Beasain eta Bergara batzen dituen A616 autobidetik igarotzerakoan ordaindu egin beharko da inguruko herrietan bizi diren lagun asko bidezaria ezartzearen aurka mobilizatu dira azken hilabeteotan bideoa. Ikusiko duzue oraingoan eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurean, arte. Abian da Beasain eta Bergara arteko A636 autobideko ordainlekua. Milaka pertsonari eragingo die, izan ere egunero 9.000 ibilgailu inguru igarotzen dira errepide horretatik. Eta bidesaria ordaindu beharko dute tarte hori zeharkatzen duten guztiek. Motorzaleak izango dira salbuespen bakarra. Ordainketa Beasainen Ezkio itsason eta deskargan bertan jarritako arku sistema baten bidez egingo da. Erabiltzaileek ez dute geratu beharko eta sistema elektroniko batek identifikatuko du ibilgailua. Gaurtik hasita beraz denek motorrek salbu 2,53 eta 5,15 euro hartan ordaindu beharko dituzte. Abiatu sistema dutenen kasuan deskontuak izango dituzte. Deskontu ez gain, gehienez 33 euroko gastu topea ezartzen du Gipuzkoako autobideetan. Honi buruz informazio gehiago izateko, udazkenean hasitako informazio konpainiari eutxiko diogu urtarrilean, Goierri, Urola Garaia eta Debagoieneko herrietan. Abiatu sisteman izena emanda ez daudenek kontu korronte bat eta autoaren matrikula eman beharko dizkiote Gipuzkoako Foru Aldundiari ordainketa bideratzeko. Aldundiak urtarrilaren 30 arte eutxiko die horren berri emateko ezarritako guneei. Bada bidesari honek hautsak arrotu ditu. Inguruko herrietako hainbat bizilagun haserre daude baita garraiolariak ere.
Lagun asko bidesaria ezartzaren aurka mobilizatu dira azken hilabeteotan. Goierriko eta Deba-Baiarako Kontseilu Sozialistek hilabete luzetako kanpaina abiatu zuten protesta egiteko. Peaje hau bizitzaren garestiteren aspektu bat gehiago dela uste dugu. Argindarra, diesela eta abar diren bezala. Haien aurrekontuek kuadratu behar dute. Gure hilabete bukaerak kuadratzen ez badu hor konpon. Arazo globalei soluzio unibertsalak eman behar zaizkiela gaineratu zuen, eta gizarta eta ekonomia antolatzeko era berri bat behar dutela. Eta ekonomia antolatzeko... Gabon berriro bagaude elkarrizketan eta gaurkoan makroetxaldeen gai edo afera pilpilean dagoela. Unzalu saltera indugu gurekin Euskal Herriko nekazarien elkartasunetik. Gabon? Bai, gabon. Kondaguzu pizkate agian ezaltzan edo jarraian sartzeko, zein da Euskal Herriko egoera makroetxaldeen inguruan? Nola laburbildu genezake arazoa edo? Hartzen bago bere osotasunean Hego Euskal Herria, hor bereziki joaten bagara aztertzen makroetxaldeen egoera, esan behar duguna Nafarroan askoz gehiago areagotuta dagoela ekoizpen eredu hori, ez? Oso ezaguna da Kaparrosoko esne behitegia, eta badaude gero txalak loditzeko hainbat zebadero ere errebiraldian, eta gero txerrien ape bai, ez? 2000-tik gorako txerriak hainbat ustiategiz. Eta gero azkenen urteetan, egaztietan bai Ullasko eta bai Ahateetan ere igot dira, ez? Eta gero Araban dago txerrietan, uste dute ustiategi bat, 2000 txerritik gora. Eta hori berak lurraldeak markatzen du, baina gero realitate bada bai, azkenen urteetan, azkenen 15 urteetan, Nafarroa herrialde moduan intensifikazioan asko joan dela eta hor datuak hor daude bai, ez? Aurreko ostegunean Euskadiko nekazaritza eta abeltzaintza sektorearen aldeko adierazpen bat sinatu egin zenuten. Kondaguzu zertan datzan edo defendatzen duzuen eredu hori? Bai, guruke pasan astean iniko agerraldian bereziki lehen genuen ere mezu bateratu bat ematearen, ez? Eta mezu bateratu horretan momentuko gaiaren salapartari erantzungo ziona be bai, ez? Eta guk nola ere planteatzen genduna zen, funtsean Garzón ministroak esandakoa ontzat ematen gendula, logika guztia zaukala, ez? Eta gero adierazpen horretan ere bazeuden zenbait ardatz etorkizunari begira, ez? Eta bat adibidez da, nolabait ere Eusko Jaurlaritza bera ere konpromisoa mantentzen duela, nolabait ere hemengo ekoizpenak, elikagaien ekoizpenak barne merkatura bideratzeko lehentasuna emateko, eta horretarako behar diren egiturak eta horiek laguntzen eta berrizten joan behar dela, eta guk horretan adibide argi bat ipintzen dugu, ez? Haragi sektorean, Bizkaian eta Araban adibidez ez dago hiltegi bat ere, ez? Eta pixka bat okela sektorako ezinbestekoa da bertako ekoizpena bertan konsumitzeko hiltegiak egoterena. Zeren momentu honetan hiltegi barik gertatzen ari dena da, jaiotzen diren txal guzti horiek 6-8 hilabetegaz doaz zebaderoetara, eta joan aldire ona, ero joan aldire estado mailako zebadetara, ez? Gero bestetik ere, beste gai garrantzitsu bat zan bebai, nola ere etorkizuna begira, gaur egun bereziki abeltzantzako guztiatik gehi, egin behar dira alegin guztiak eta ipini behar dira programak ere, kanpotik duten, ganaduentzako erosten diren input guzti horietan nola ere hor dagoen dependentzia murrizten joateko, eta autonomia irabazteko, ez? Eta hor ere, nekazal politika argiak eratu behar direla, ez? Azken baten hori da ere, nola ere makro guztiatek gintzak, pixka bat makroetxaldeetan atzako bidea egiten dena intensiboki, ez? Eta gero beste hirugarren ardatz garrantzitsu bat, hau da, baserrean bizirik mantentzeko, hemen elikagaia sortzen jarraitu ahal izateko eta kontutan agerturik gaur eguneko baserretaren gehiengoa duen adina eta beste ezinbestekoa dela eta garrantzizkoen eta lehentasunezkoa jende berria baserriratzea elikagaien ekoizpenetara. Eta uste dugu, nola ere ardatz horiekin garrantzitsu zala agerraldi bateratu bat egitea. Aipatu egin dituzu orain Alberto Garzón ministroaren adierazpen horiek, hauek desitxuratu egin dira eta debate politikoa sortu honen inguruan. Zuen ustez honetaz beliatzen ari dira pixkat afera honen atzean dagoen interesa edo importantea dena izkutatzeko eta pixkate harreta kentzeko hortatik? Guzti duguna da
eztabaida ja saihestezina dela eta eztabaida azaleatzen doala, ez? Eta nola ere Garzonen adierazpenekin sortu izan den zalaparta, jente gehienak esan du, bueno, ez gaz hartuko hainbeste zer esan duen, nola ere oso zaila dalako horrekin aduz ez egotea, baina kasik esaten joan dira, Garzonek isilik egon behar du. Eta gure ustetan, kontsumo ministroa da, elikagaiak kontsumo kontua dira, eta ardura eta zentzu horretan logika guztia du berak egindako adierazpenak, ez? Hor behar dena da, bereziki gero, ministeritzatik benetako gobernu planak markatzen duen bide horretatik jarraitzeko. Eta eztabaida guztia unik uste kokatu behar dela, azkenengo 30 urteetan bultzatu izan dena, da, aprobat, beti ditu dugun abiadura bikoitzeko nekazaritza bat, ez? Hau da, alde batetik ustiategi handiak, eta gero produzio gehien egingo dutenak, eta gero ustiategi txiki batzuk, ekologikorantza eta horrez, eta azken baten ez da posible, ez dira kompatibleak eredu biak. Eta azken baten ereduen arteko talka bateaz hitz egiten ari gara. Horren ereduak aipatu dituzula, zein desberdintasun dago abeltzaintza estentziboa eta intentzibo horren artean? Bueno, desberdintasuna da, maila handi baten ez da inbeste ganadu kopuruaren bakarrik, totala baizik, eta bereziki da, abeltzaintza hitz egiten badugu, ganadu kopuru horrekin, erokera, esnea edo ekoizten duzuna ekoizteko, zeri lotua, lurra lotua egiten duzun, eta nolabait ze horeka dagoen zu dituzun abelburu kopurua eta manejatzen duzun lurrarena, eta gero hortik aparte bai, abelburu horiek elikatzeko, ekartzen duzun elikagai guzti horrek nungoa diren, eta historikoa da, Europa guztian be, ze dependentzi dagoen proteina vegetalaena, hori dana etortzen dara bereziki, Brasil, Argentinatik, eta soja transgenikoa, eta barrez. Eta nola baitere, azken baten gero, intentsiboak lurraren manejoa itxi egiten dugu da. Ez netara, intentsiboan dabiltzenak, esne ematen ari den behiek ez diatatzen kortatik, normalean. Zebadaretan txalalo ditzen duzunak berdin, txerritan berdin, ez? Eta zentzu horretan ere manejoan badago desberdintasun bat, ez? Eta gero nabarmena da, aragitaz berretan duten baldin bagara, ganadu bate geldiri dagoena, eta hainbeste kopuruetan pilatuta daudenak eta beste, hoi sortzen duten araginen kalitatek ez deko zer ikusi beste aregariekin, ez horre ikerketa daude, ez? Benetik sortzen duten grasak eta beste, ez dauki osasunerako inungo zer ikusirik, ez? Asko zugea dira, estensiboan egiten direnak, ez? Eta horre, afera honetan badago beste arazo bat, dela gure herritarrok dugun kontsumitzeko edo ohitura edo eredua ez da, ez da oso zaungarria eta ez da jasangarria, bez? Nora aldatu genezake hori? Lego eta bain, hor badago ez da baida bat, aragi gehiago jan behar dugun edo ez, baina aragia globalean esaten da. Asko pixka sakonduz gero, gehienak rekomendatzen dutena da aragi transformatuak edo prozesatuak, ez? Nola baitere, prozesatu bietan dagoelako osasunen kontrako pixka bat, hainbat zer sartzen dut zizenak elikagai berei, ez? Eta gero bestea da bai, apur bat, zelan egiten da, azken baten makroetxalde horietako aragi gehienetakoak, txarrienak horreketan prozesatzen joaten dira, ez? Eta orduan, gomendioa ahalik eta freskoen erostea, gomendioa ahalik eta urbilen erostea, eta guk 40 urte damatzago esaten, ez? Olako ereduari laguntzeko erarik egokina da, bertokoa kontsumitu eta urbilekoa kontsumitu, eta ezagutzen dena. Eta zuen ustez, nolako esaten ari da afera guzti honetan Eusko Jaurlaritzaren jarrera? Hombre, Eusko Jaurlaritzak nola baitere egin duen posizioa pasan astekoa da, gurekin sindikatu guztiekin batera egin duena eta kontsumitzaileekin ere, ez? Kontua da, Eusko Jaurlaritza bera ere nola baitere badago ataka baten, azkenengo 30 urtetan ere, lehen aipatu duten abiadura biko nekazaritza hori bultzatu izan duelako eta beltzantza, ez? Eta ataka horretan, zelan eman bide, nola baitere transizio prozesu bateri eredu ekoizpena aldatzen joateko, bai, ez? Eta nik uste dute momentua ontsi dela hori dana definitzen joateko, ere? Bereziki, Europatik ere, bide horretatik planteatzen ari delako nekazaritza politikaren estrategia berriak, baserreti maira daitzen den estrategia hori, eta barrez, eta nik uste dut hortxe gaudela momentu baten, zelan definitzen transizio hori, ez? Gero guk falta botatzen duguna da, Eusko Jaurlaritzaren aldetik, pixka bat, epe erdi luzerako begira da hori, ez? Eta beti momentua bakarrik kudeatzen, eta momentuko aferei pixka bat erantzun, ez? Horro bai botatzen duguna faltan da, pixka bat estrategia
epe erdi luzeagoari begira, estrategia ambiziosoagoak ere Europako nekazaritza politikari begira, eta hor sakatu beharko dugu azken baten gore lana ere badalako. Eta makroetzalde hauek ingurumen ondorio latzak eta suntsitzaileak ekartzen ditu, zuke ingurumenari edo begira, zer nabarmenduko zenuke? Argi dago, gu planteatzen argi dagoena da, momentu honetan mundu mailan eta dagoen krisialdi klimatikoa eta Euskal Herrian bertan, Euskal Herrian biztanle bakoitzak dugun hemen hartu ezkero bataz besteko zer kontsumitzen dugun eta beste, planeta bi baino gehiago behar dira, hori zientifikoak hori dinoi, eta hori jasan ezin da, eta zentzu horretan iraunkortasunerantza bidea egin behar badugu, elikadura izango da elementu gure ustez zentral bat bebai, ez bakarrik zelan ekoizten dan eta nun konsumitzen dan, baizik eta kontsumitzen duguna bebai nundi datorren eta gero ekoizten duguna nola doan ere, hemen beti azpimarratzen da ez, konsumitzen dugula konsumo totalaren adibidez barazkietan oso zati gutxi bat ekoizten dela, ez? Eta askotan ahaztu egiten jakuna bai da, ekoiztu segurazko asko gehiago egiten dela, pasatzen dena, adibidez Nafarroan, Erribera partean asko ekoizten da barazkigintza, baina dan esportatzeko ekoizten da, eta horre uste duguna da behar ditugula politika batzuk egin, barne kontsumoari loturikoak gehiago, ez? Eta hortik jokatu behar dugu iraunkortasunaren bidea, eta gero etxalde bakoitzak ere iraunkortasunaren bidea jorratu nahi baldin badau, lurrarekin lan egin behar dau, alde batetik horrek ere lagunduko diolako autonomia gehiago ukitzen eta merkatuko fluktuazioei nola ere menpekotasun gutxi daukiten, baina hori prozesu bat behar da, hori dana bideratzeko. Konturatu behar garena da, gaur egunera ez gara heldu batetik bestera, baizik eta 30-35 urteko prozesu bat izan dara, eta guk bintzeko egiten dugun proposamenean behar duguz gutxienez 10 bat urte prozesu hori egiteko eredu produktiboan ere. Politika berriak behar dira, argi dago, baina segatik ez dute hauek aurrera egiten zuberatzen dut atzean interes ekonomikoak daudelako, ez da? Hor argi dago, beti dago interes ekonomikoak eta epela gurrea begiratuko interes ekonomikoak, ez? Eta guk argi dinogu, posible egiteko politika berriak eta oso lotuak egon behar dira kontsumoari, oso lotuak egon behar dira politika publikoak kontsumoaren inguruan ezartzen direnak, ez? Adibidez, erosketa publikoa. Erosketaren publikoa egiten denaren gu planteatzen dugu hurrengo 5 urteetan 40% izatea tokiko elegaiak eta bertokoak eta hurbilak, ez? Horrek berorrek egingo lukena da izugarrizko traktore efektu bat jente barria baserriatzen hasteko. Eta hor dauden esperientzi gutxietan, eskola jantokietan eta hori nabarmena da, ez? Eta hortik bidetik tiratu behar dugu, eta azken baten nekazaritza zein arrantza politikaren gainetik eukin behar dugu elikadura politika bat, elikadura estrategia bat, ez? Eta hemen behar dugu, bai herrialde modu Bizkaia, bai Euskal Herri mailan, eta gero eskualdetatik hasita bai elikadura estrategia horiek tokitik hasita, eta hortik etorriko dira aldaketak. Aldaketak hori lortzeko, baserriratze prozesua zuk esan duzuna adibidez, horretarako hezkuntza behar dugu herriari begira? Hezkuntza beharrezkoa da, eta segurazko ere gaur egun dagoen hezkuntza nekazaritza eskoletatik eta ez da nahikoa. Adibide bat ipintzarren, datorren urteari begira adibidez Elorrion Lurte Zamako eskolak, ikastetxeak badabil planteatzen zabaltzea kurtsu bat nekazaritzarako, 10-15 ikasleentzat eta ez. Izango dela, derrigorra izagotik tarteko bide bat, Eroderio edo Fraizoro edo beste nekazal eskoletara joateko. Eta hortik etorri beharko dau bidea, hezkuntzatik dagoen oferta askoz gehiago zabaldu behar da, hori dudari barik. Eta maitzeko Gonzalo, baikorra gertzen zara metik etorkizunera begira edo aldaketak laster etorriko dira? Nik uste dut baikorra egon behar dugula, hau da. Egitzi dana da, bizi dugula momentu bat kontraste handikoa, ez? Alde batetik, sektorean izugarrizko krisialdia dago, ez da koienturara, ezik eta urteetatik datorrena, baukagu ere sektore bat nahiko zahartua ekoizpenera dabiltzen jendearen aldetik, baina aldi berean ikusten ditugu ere, gizartean badagoela inoiz baino jakinmin gehiago tokiko elikagaien inguruan, badaudela bai politika publikoen inguruan eskoletan eta administrazioetik aratago, diote gurasoak, ikastetxeak eta hor badagoela eztabaida bat pilan izugarrizko talde kooperatiba pila sortzen ari dira kontsumoaren inguruan, kontsumo talde eta barrez. Uste dugu badaudela ere elementu batzuk optimistak izateko. Historia da nola konferitzen ditugu
bi kontu horiek, ez? Eta gure ustetan baserriatze prozesuak guztiz garrantzitsuak dira, zeren gaur egun ditugun datuekin, gaur egun nekazaritza ekoizpenea dauden baserritarren ehuneko 60 bat 55 urtetik gora dago. Pentsaixu, 10 urtetan ehuneko 60 bat desagertzen jako, eta berez ere nahiko gutxi gara, ez? Orduen hor bai egon behar dana da ambizio handiko politikak jende baserriatzeko. Horrekin geratzen gara, mila esker gurekin egoteagatik, Unzalu. Eta zuek ez mugitu. Jarraian Hernanin auzozaintza programa sortu dute eta horren inguruko informazioa izango duzue ikusgai. Bueltan solasaldia izango dugu gurean, orain arte. Ezkutuan geratzen den errealitatea da desiratua ez den bakardadea. Hain zuzen Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan biztanleriaren 12% bakarrek bizi da eta arazoni aurre egiteko Hernaniko udalak autozaintza programa sortu du. Auzozaintzak helburu bikoitza du. Batetik, bakardade ez hautatuan on daitezken adinekoen egoera horri aurre egin nahi die eta beraien sozializazioa errestu, eta bestetik, zaintza lan eta dedikatzen dian emakumen lanbaldintzak eta egoera administratiboa ere hobetu nahi ditu. Programa kudeatzeko udalak hitzarmen bat sinatu du Zabalduz eta Maitelan kooperatibekin. Ez hautazko bakardade egoeran dauden adineko pertsonei dagokienez, xedea da. Isolamendu egoera baten dauden adinekoak, beraien gertuko komunitatean eta egunerokotasunean parte hartzea sustatzea. Horretarako Maitelan kooperatibako langileek egingo duten adineko pertsonei zuzendutako akonpainamendu zerbitzua jarriko dute martxan. El objetivo es trabajar ya que contamos con un poco de experiencia en la atención a personas mayores. También ahora hacer el trabajo de acompañar para que las personas que están en soledad no deseada vuelvan y se empoderen, ¿no? Y se atrevan otra vez a tener relaciones sociales, ¿no? Hacer amigos, todo eso, y nosotros ser un puente. Orain arteko esperentzian oinarrituta, bakardadea gehien pairatzen dutenak emakumeak direla azpimarratu du Elisa Peredok. Ya sea porque quedan viudas, ya sea porque son solas, pero más mujeres. Y sobre todo, ¿no? A veces esos prejuicios sociales y también, ¿no? El estilo de vida que tenemos, que cada uno está con sus problemas, y ahora hemos visto que esto se ha acentuado con la pandemia. Programariekin aurretik adinekoen egoeraren inguruko diagnosi bat eginda Hernanin, eta horren arabera diseinatu da. Ikusi dugu Hernanin badagola sare komunitario indartsu bat, adineko pertsona horiei harrera egiteko gaitasuna duena. Udalak iragarri duenez 3 auzotan abiatuko dute programa. 3 auzo zehatzetan hasiko ga, datuak ikusita 75 urtetik gora eta bakarrik bizi dian pertsona gehien dituzten edo gehientsunak dituzten auzoak behaiek dialako, eta herrigunetik igual pixkat aldenduak daudenak dialako, eta hortaz aparte, ardinaz eta bakarrik bizitzaz aparte, zerbitzu sozialetatik beste hainbat datu, zaurgarritasun egoerara eraman ditzazketen beste hainbat datu ere gurutzatuko ditugu, eta horiek nolabaiteko erabiltzaile potentzialen zerrenda bat emango digute. Herritar horiei programan parte hartzeko eskainiko zaie, eta parte hartu nahi dutenei jarraipen pertsonalizatu bat egingo die Zabalduz kooperatibak. Maitelan kooperatibako kideak ibilbide horretan bidelagun izango dituzte adinekoek. Hilabete batzuk barru herri osora zabalduko da auzozaintza. Gabon berriro, bagaude Solasaldian, gaur eguzkirekin, ondo etorri. Gabon. Eta estirekin, ondo etorri bebai. Gabon. Eta jarraian lehenengo gaia jorratuko dugu, izan ere, Rodolfo Martín Villa, Espainiako ministro ohia lerroburuetan da berriz ere. Ministro ohiak aitortu egin du Espainiako trantzizioaren jokalekuan, 1976ko martxoaren 3an, eta 1978ko uztailaren 8an, gertatutako hilketen erantzule politiko eta penala izan litekeela. Entzun dezagun. Yo pude, como he dicho, yo pude ser el responsable, no, políticamente, por supuesto, político, y también incluso el responsable penal de aquellas muertes. Incluso
hubiera sido posible que yo en un rapto de locura hubiera podido ser el autor material de aquellas muertes. Nola ikusten duzue zuek edo zein bide hor ikusten diozue kasuari? Froga indartsuagoak aurkeztu beharko dira edo? Ez, nik pentsaten naban, ez da, eta berari entzuten da, eta ia ez da, posiblea zen nik horri buruz arduradun giza eta giza eskubidei buruz hitz egiten baldin badegu, hau gaia jorratzeko faktore eta sakontasun asko behar du, ez da? Egia da ez dako agula inbeste sakontasun, ez da? Eta inbeste denbora horri buruz hitz egiteko, baina, klaro, hau honekteko bilbide bat, bilbide historiko bat, eta baita ere giza eskubidei buruz eta giza eskubide urraketei buruz, hausnarketa oso sakona, ez da? Eta hortatik pentsatu behar dugu nola trantzizioa eta baita ere Espainia mailan estatuki nola eraiki egin den eta zein baldintzetan. Niri lotsagarria iruditzen zait horrelakoak entzutea hori aldez aurretik, ez da? Eta horrelako normalizazio baten puntugatik eta gainera bagaude, ez da? Lege memoriari buruz hitz egiten eta zenbatako pausuak eman behar ditugun asko falta da. Baina gero beste hausnarketa bat eta egia esan da, ez da? Pasatu egin dideazunen gaia, begiratu egin dut nor zen pertsona. Nor da, eta aitari galditu egin diot, batez ere garaia zela eta, ez da? Eta hortatik, ez da? Mai gainean gertatu egin den hausnarketa izan da, klaro, ez dugu jakiten, ez dugu horri buruz hitz egin, ez da hausnarketa sakona, ez da historikoki eta ez da horri buruz, ez da, adibidez, ez da gazteoi horri buruz, bai egia da, ez da kontatu egin direla hainbat gauza, baina, klaro, errepresentatiboki eta signifikatiboki adibidez beste lekuetan gertatu egin den moduan ez da berdin gertau Espainian, ez da? Eta hortatik gazteok edo nire garaieko baino gazteagoak direzenak horri buruz ez dakigu ezebez. Eta ez da bere lekuan jarri egin behar direnak, Orduan, egia da ez dala bakarrik orain frogak edo ez frogak egotea da, zenbatatako ibilbideak eraman behar ditugun, nola eraiki egiten ditugun estatuak eta historikoki eta memoriaren legea dela eta suposatzen da, ez da, ibilbideak eta jarraipenak egin behar ditugu, hortatik horrelako, aldez aurretik horrelako adierazpenak uste dut ez direla lege bidezkoak eta bestaldetik egin behar ditugun, ez da, hausnarketa maila asko ere sakonagoa izan behar dela. Gogoratu behar da, Martin Villak kargu importanteak eukizituela, bai frankismo garaian eta baita transizio garaian, 1975ean sindikatuekiko harremanetarako ministro izan zen, eta urte bat berandu gobernazio ministro, alegia barne ministroa zen. Eta orduan preseski barne ministroa zen garaian gertatu dira, bai Iruñako eta bai Gasteizeko gertakizun horiek, eta gero estatu mailan ere beste gertakizun violento batzuk ere leporetzen zaizkio Martin Villari, ez? Zer gertatzen da, 1977an amnistia legea bozkatzen da, eta horren izenean, behin eta berriro elkarte memorialistak saiatu dira inputatzen eta instrukzio bat irekia izan zedin, eta tribunalek behin eta berriro eman duten erantzuna izan da amnistia legearen ondorioz, ezin dela horregatik engauzatu, ez? Orduan, elkarte horiek jo zuten Argentinara, eta bertan Servini epaileak instrukzio aurrera eman zuen eta urrian inputatu zuen, ez? Zer gertatzen da, Martin Villak berak errekurritu egin zuen ebazpen hori eta gero tribunalek arrazoia eman diote, ez? Eta orduan, behin hori gertatuta, orduan egiten ditu deklarazio horiek. Alegia, aukeratu duen momentua deklarazio horiek egitea ez da kasualitatea. Alegia, ez ditu deklarazio horiek egin Servinik bere instrukzio aurrera ematen zuen bitartean, baizik eta hori momentuz behintzat itxia dagoen unetik, ausartzen da horrelako deklarazioak egitera, inungo arazori gabe, ez dirudi azken binean problematikoa danik beretzako, ez politikoki eta ez penalki, alegia, aitortu egiten du, edo ardura hori eduki dezakela, baina horrek erakusten du ere ze impunitate sensazioa daukan, 87 urte ditu, bere kontra hainbat ekimen judizial aurrera emanak izan dira, baina ez dute maitzik eman, ez? Eta horrek uste dut hainbat biktimen partetik izugarrizko haserrea eta amorrua eragin behar duela, zer azken binean ikustea horrelako eginkizunak burutu dituen pertsona batek horrelako deklarazioak egitea eta gainera lasaitasun osoarekin, horrek erakusten du azken binean berak ez daukala inongo kezkarik
Alegia, Argentinako epaitegiek ere erabaki bazuten prozedura aurrera eramatea, ez dut uste Espainiak estraditatuko zuenik. Eta horrek erakusten du, azken binean, bera oso eroso sentitzen dela, 97 urte dituela, eta hil aurretik ez dutela ez inputatuko, ez kondenatuko, eta ez kartzela hartuko. Eta horrek benetako arazoa planteatzen du, zeren Latinoamerikan egon dira amnistia legeak, baina gero demokrazia itzuli zenean, orduan bertan bera utzi zituzten, hori gertatu zen Argentinan eta hori gertatu zen Txilen. Zergatik Espainian, naiz eta bere burua demokraziatzat jotzen duen, ez den horrelako gauzarik egiten. Hori ezinbesteko alizateke, azken binean, 77ko amnistiaren lege hori errebisatzea, hori albidetu alizateko. Eta, bueno, orain guzkik hitz gako batzuk esan ditu, ez da, adibidez, ausartu egin da hori egiteko eta badirudi, ez duela beldurrik. Nola uste duzu herriak erantzun behar diola olako gai bati? Farnaz hartu egin dugu biok, ez? Eta da, alde batetik ez, nik uste dut, guzkik oso ondo planteatu egin duen, zergaitik egin duen orain, ez da? Eta badaki, legearen aldetik eta politikoki ez daukala erantzukizunik, eta gainera, ostras, nik adibidez planteatuta galdera, ez da, eta berriro hartuta galdera, zer egin behar duen rimaian, niri adibidez, egia da, historikoki markatu egin digula zerbait, ez da, transizioa, Franco eta baina egia da, ez da, nire, ez da, garaikoarekin egia da, nahiko urrunik izten dugula, ez da, eta hortatik, baina ala eta guztiz da, mina sentitzen da, horrelako adierazpenak eta hain, hain hotza esanik, eta hain tranquile esanik hotza, da mina sentitzen dugu, eta jadanik ez dugu ez da, esango adibidez, biktimek, eta jadanik biktima asko seguren ez hildik batez urteak direla, eta baina adibidez ez dakit, arbasoak baita ere eta zenideak, ez da, horrelakoak entzutea, eta horrelako, eta azkenean herritarron maila denok izan gara, bat edo bestearen zenidea, eta Franco garaitik minak sentitu egin ditugun, ez da, izan da bai aitona amonak, edo bestelako, edo ez dakit lagunek izan direla, eta baina denok sentitu egin dugu, modu baten edo bestean horrelako minak. Eta hain tranquil esatea, gutxienez da azerrea, baina baita ere da mina eta nola ez da birpiztu eta nola kudeatu bin hori, uste dut hor egon behar direna da eskubideen urraketaren kontrako, ez dakit ja, ipiniko dugu, ez da, modu Europa mailan, baina baita ere estatu mailan, baina eguzkik baita esan du oso argi. Legearen aldetik berak badaki, jadanik hor dago impunitate maila oso altua, bestela ez luke horrelakorik esango, eta gainera intrankil. Esaten da baina eta berriro biktimentzat egia, justizia eta reparazioa behar dela, ez? Hor ez dago ez egia, ez justizia eta ez reparazioa, ez? Eta gero, esango nuke, ez dela lehen aldia Espainia mailako eta gobernu mailako arduradun politiko batek antzeko deklarazioak egiten dituela. Gogoratu nuke adibidez, Rafael Berak edota Barrio Nuevok zernoko deklarazioak egin zituzten, gali buruz, jakinda horiek ze ardurak zituzten, Barrio Nuevo zen barne ministroa, eta Rafael Bera izan zen segurtasun idazkaria, eta biak kondenatuak izan ziren, galeen antolaketan eta finantzamentuan implikatuak izateagatik. Felipe Gonzálezek berak esan zuen, aukera izan zuela, presidente izan zen garaian, etako zuzendaritza hiltzeko, ez? Eta ez zuela azken momentuan erabaki hori hartu. Eta horrelako deklarazioak egiten ditu inungo arazorik gabe, eta ez dago epaile bakar bat instrukzioa irekitzen duela horren inguruan. Imaginatu etako kide batek edo kide hoi batek horrelako deklarazioak egin balitu, segiduan polemika sortuko luke, instrukzio bat irikiko litzateke, eta segurazki horrek gero instrukzio horren ondorioz, gero epaiketa bat eukiko luke ondorio gisa, eta kondena segurazki bukaeran, ez? Eta horrek usten da azken minean oso reakzio eta jarduera diferentiak daudela, ez? Eta ordan, noski, gero esaten denari justizia, inpartziala izan behar dela, eta denontzako berdina dela, horrelako kasuen aurrean oso zaila da horrelako gauza sinestu alizatea. Eta ikusten da azken binean deklarazioak oso lasai egiten dituztela, bai telebistan, bai konferentzietan, bai hitzaldietan, eta horrek ez daukala inungo implikazio eta ondoriorik, ez? Eta horrek benetako hausnarketa sortu beharko luke, baina nik momentuz behintzat esperantza gutxi daukat.
Solasaldiarekin jarraitu baino lehen beste gai interesgarri bat jorratu edo helduko diogu beste gai interesgarri bati. A2 pilota, emakumezkoen lehen pilota talde profesionala da eta emakumezkoen pilota egituratzea eta oinarriak ezartzea du helburu, oraindik bide luzea dagoelako egiteko. Klubaren lehendakari ordea dugu pantaiaren beste alboan, Jera Agirre, Gabon. Gabon. Jera, konteguzu formazioa, zein profesionalentzat bai bideatutako dagoen kluba da, ezta? Bai, nik uste baietz, ez? Azkenen, emakumen pilotan falta zen pausoa da profesionalizazio bide hortan ibilbide berri bat itea. Nik uste, A2 klubakin lortzen duna da hori pixka bat egituratzea. Bi adar ditu, ez? A2 klubak alde batetik oinarria lantzen du formazioan pilota eskola martxan jarriz. Momentu hortan 20 bat neska pilotari dauzke gurekin pilotan ikasten. Eta gero, beste alde batetik beste 10 bat pilotari gaude hor gauzek aldatu nahien eta, baldintza egokitan lanen, ez, egi esan. Eta urteko egutegia edo osatzeko, nola edo zein irizpidekin egiten duzue? Bai, hori ere faltan botatzen ginen, ez? Lehiaketa aldetik ere nahiko eskas genbiltzen, eta orduan, urteko planifikazio bat bai egin dula, A2 pilota maiatzan sortu zen, eta hor, udaldera plazaz plaza txapelketa sortu ginen. Horri bili ginen Euskal Herriko plaza guztitatik barrena, eta hori eta gero, argi genuen barrunez, pilotaleku barrutarare salto inbar ginula, eta binakako txapelketa potente bat sortu arginula. Eta hori, abenduaren 26an hasi zen Eusko Label binakako txapelketa, eta guain buru belarri hortan gaude otsailaren 27 bitarte. Kluba gainera guztiz autogestionatua da, ezta? Bai, hori da, ez? Guk esaten du familia handi bat dela, ez? Hemen denak ikendu lana, frontoien denak aitzen pegatinak jartzen, bestea aurkezpen lanetan, azkenen denan artean sortutako zerbait da, eta horrek ere bere xarma badauke, ez? Guk gestionatutakoa da, gu egia esan pilotanin artean ados jartzen idea edo berrikuntza guztik aurrera eramateko, eta nik uste alde hortatik berrikuntza badela eta politia dela, ez? Eta zer diozu adibidez emakume pilotarien eskubidei dagokienez, suposatzen dut hauek ere hobetu egin direla, ezta? Bai, egie da aurrera pauso dexente eman diela, azkenen emakumen pilota nahiko berrie da, ez? Egie da gu bizi guztia emakiula pilotan jokatzen, baina hor 13-14 urtekin edo palara pasa beharra izan ginen, ez eolako aukerarik eskuz jokatzeko, eta goen behintzat gaur egun hasten den neska batek ikusiko do ibilbide luze bat iteko aukera daukela, behintzat ez dela 13-14 urtekin utzi beharren izanen, eta nik uste horregatik ere hemen gaudela, ez? Atzetik etortzen dien oikentzat urkizuna izan dezan. Aurkezpena egin zenutenean 13 pilotari osatzen zenuten kluba. Orain, gaur egun urtebete pasata, zein da gaurko egoera? Bai, guain momentu honetan 10 bat jarraitzen du, bai. Azkenen, gero txapelketak iten ditunen eta gonbidatzen diture klub desberdinetako pilotarik, beti hor aurre alden gabiltzen pilotarikoa elkarrekin lehiatzea da intentzioa, eta horregatik, gero gonbidapenak ere oten di, baina kluben bertan, orain momentu honetan 10 pilotari gaude, eta egia esan oso lan politia inez eta kontentu, ez? Eta harrerari edo dagokionez, nola ikusi oso jendeak ondo hartu da kluba, eta ebiez, bestaletik patrozinioari edo dagokionez, markek interesa jarri dute bai klub horretan? Bai, egia da, xeratik oso harrera ona izan dula, ez? Babestuk sentituga, eta bai komunikabide eta bai gure inguru babes handi eskaini duela. Gero egia da, mutilei baino askoz gehiago kostatzen zailula, babes horiek, patrozinadore horiek bilatzea, ez? Horratzen lan asko dago, nerekin batea Maite Ruiz de Larramendi dabil gestio lanetan, eta bilera asko suposatzen do, ate asko jo beharra, baina egia esan oso pozik gaude guain arte lortu duen babesakin, eta nik uste bide hortatik segi behar dela, ez? Eta amaitzeko etorkizunera begira edo honekin jarretuko duzuela pentsatzen duzue, gora egingo duzue, bera, nola ikusten duzu etorkizun hurbila edo? Nik uste pauso handi xamarrak eman ditu. Kontratua daukeu, ez? Gizartea segurantzan alta eman da gaude,
eta txapelketak irauten don bitarten kontratu laboral batekin gaude, hori guain arte etzen ikusi, ez? Eta nik uste hori aurrera pauso haundi badela, ordu mendik aurreare bide hortatik saitu behar da, eta egun ematen lortzen den, mutilek bezalaxe emakumeke ontaz bizitzeko aukera izatea. Mila esker hilera gurekin tarte hau pasatzeagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Besarkada bat, Gabon. Agur. Eta hemen destuko platuan jarretuko dugu sorazaliarekin, eta kasu honetan gizartea jarriko dugu erdian. Aberatzen eta txiroen arteko arrakala onditu egin du COVID-19ak. Intermon Oxfamek txosten bat argitaratu egin du astelehen honetan, azken 2 urteetan, aberatzak aberatzago direla ohartarazteko. Milioika pertsona pobrezian murgiltzen diren, edo jarraitzen duten bitartean. Sorpresarik ez zenuten hartuko datu hauek ikustean, itzen ere sistemak berak abiatzen ditu horrelakoak gertatzeak. Ematen du gainera, baina hori etzio saiola edo axolarik emoten. Zer nolako hau neurriak hartu beharko litezke honi amaiera emoteko? Edo behintzat, pixkat berdintasun hori lantzeko? Aldez aurretik, amaitu beharko genutuk, sistema honekin eta sistema kapitalista horrekin non desberdintasun hain ugariak eta denan parenteak eragiten duen, orduan. Dago egun sistemarik da jarraituta eta ez da orduan bideratuta konkretuki zein egoeratan eta zein sistematan eta zein herrialdetan bizitzen garen, zen eta oso desberdina da bizitzea mendebaldeko herrialde baten edo Latina Amerikako herrialde baten, eta dauzkagun egoerak eta dauzkagun errekurtsoak eta nola bideratzen ditugun eta baita ere estatu mailan oso desberdina da. Eta hortatik, amaitzea ez da sistemarekin eta daramagun ez da urteegan eta aberatzak izango dira eta horrela da bizitza eta horien jean hor egon behar da eta aberatzak izateko pobreak egon behar dira. Eta egongo dira interes ekonomiko batzuk eta hori jarraituko du. Eta begiranik izate langilea naiz eta horren kontra ez da, suposatzen da lan egiten dodala, baina bertatik jakin behar dugu gauza hauek interes batzuk egongo direla beti eta hori jarraituko egingo dutela, baina baita ere estrategia konkretuki eta behin begiratuta zerekin ekarriko duen COVID-a da alde batetik krisi oso garrantzitsu bat, hemen askotan komentatu dugu, argiaren krisia, baita ere egongo da petrolearen krisia, badauz krisi desberdinak eta hor badirudi muga horiek markatzen ari garela eta hortatik egoera zaurgarrian daudezen pertsonetan zentratu egin behar gara eta baliabideak ipini, adibidez, orain dela gitzi RGIaren legea berrizten ari gara zerbitzu maietan eta oinarrizko zerbitzuetan hor gaude berrizten eta berriro ikusten eta, klaro, dauzkagun legea eta 2008ko lege bat. Eta hortatik daukagun egoera oso desberdina da, daukagun perfilak adibidez atenditzeko oso desberdinak dira, eta hortatik estrategia nondik hasi, adibidez politika gintzan bestelako legeak implikatuz eta bestelako estrategiak eta bestelako errekurtsoak. Segertatzen ari da, egia da asko hitz egiten ari dela, zemotatako kolapso dagoen adibidez osasun gintzan eta osasun sisteman. Baina oso hitz egiten ari gaude zemotatako kolapsoa dekogun adibidez giza sistemetan, eta giza errekurtsoetan. Eta hortatik oinarrizko zerbitzuak toperaino dauz, gizarte langileak ospitaletan, jadanik ospitaletan oso gizarte langile gutxi dauzkagu, eta ez dago jendezko gainezka eta dauzkagun errekurtsoak ez dira nahikorik daukagun egoera begirata. Eta are gehiago ekarri egingo dagoena, eta perfil berriak etorriko direnak. Eta hortatik hor beharrezkoa dira errekurtso eta sistemak eta sistema tinko bat, ekarri egin diguna eta asko hitz egin genuen konfinamendu garaian, egia da osasun sistema garrantzitsua dela, baina baita ere dela osasun psikologikoa eta soziala. Eta askotan asto egin dugu. Osko zentratu egin gara fisikoan, eta egia da garrantzitsua dela, eta errekurtsoak bideratu eta egin behar ditugu, baina osasun soziala eta psikologikoa ezinbestekoa da, eta ikusi egin ditugu orain zemotatako ondoriak izaten ari garen, herritarron mailan osasun mentala dela eta. Eta jadanik asko ez delako hitz egiten zemotatako ondoriak izaten ari garen mundu sozialean, eta da alda batek arrakala asko handitu egin dela, baina modu zaurgarrian daudezen familiak eta daudezen pertsonak
Claro, hor dauden errekurtsoak ez dauden nahikorik eta bestelako estrategiak eta baita ere legeak ezinbestekoak dira bideratzea. Oxfamen txostenak oso datu esanguratsuak ematen ditu. Adibidez, esaten du munduko 10 pertsona aberatsenek pandemia hasi zenetik bereien fortuna bikoiztu egin dutela. Eta horien artean kokatzen dira Amazon, Apple eta Googleen enpresetako buruak. Eta hori ez da kasualitatea berez, ez? Eta aldiz, mundu mailan biztanleriaren 89% pobretu egin da. Eta mundu mailan dago 160 milioi pertsona gehiago pobrezia egoeran erori dena pandemiaren ondorioz eta pandemiaren kudeaketaren ondorioz. Argi dagoena da, Oxfamek txostenak urtero plazaratzen ditu azken 14 urteetan. Eta azken 14 urte hauetan ikusi dena da, ezberdintasun sozioekonomikoak areagotu egin direla. Bai mundu mailan, herrien artean, baina baita herri bakoitzaren barruan ere. Eta hori ikusten da bereziki Latinoamerikan eta herri txironenetan, baina baita ere Europa mailan ere ikusten ari garen fenomenoa da, ez? Orduan, zure galdera zen horren aurrean zer egin? Oxfamek behin eta berriro errepikatzen duen gauza bat. Eta hori adibidez, Thomas Piketty ekonomistak mundu mailan egin dituen ikerketetan demostratzen du ondarea handia daukatena, geroz eta ondare eta fortuna handiagoa daukatela, eta diferentzia handienak ez daudela enbeste errenta mailan, soldata mailan, baizik eta ondareari edo patrimonioari dagokionez, eta horren ondorioz ezinbestekoa litzatekela batez ere fortuna handienak dituztenen gainean fiskalitatea areagotzea, ez? Zer gertatzen da, mundu mailan eta Europa mailan joera kontrakoa da. Macron adibidez hautatua izan zelarik 2017an hartu zuen lehendabiziko erabakietariko bat izan zen fortuna handien gaineko zerga murriztea. Eta hori da, txaleko horiek besteak beste leporatu ziotena, ez? Eta antzeko joerak ikusi dira Europako beste herri batzuetan, eta zer esanik ez, Estatu Batuetan, batez ere 80. hamarkadatik landa, Reagan boterera iritsi zenetik, ez? Eta Trumpek hartu zuen erabaki nagusietariko bat izan zen presio fiskala gutxitzea, baina batez ere fortuna handienak zituzten entzako. Orduan, ez da bat ere harritzekoa ikustea azken binean, ezberdintasun horiek areagotzen ari direla. Eta Oxfamek txosten honetan berresten duen aldarrikapen bat da herri bakoitzak bere fiskalitatea errebisatu dezan, presio fiskala handitu dezan, eta batez ere fiskalitate hori gero ez da progresiboagoa izan dadin, aberatsenak direnek zerga gehiago ordaindu ditzaten. Eta soluzioa hori da ezinbestean. Baina ordune, zuk esaten duzunaren arabera, aberatzenei zergak igotzearena zer da utopia bat? Bai, nik lehen, komentatuko noen, ez da? Zen eta lehen eguzki entzun dio, nik ez daukat esperantza asko, ez da beste gaian. Nik honetan ez da ere, egia da, gazteago nintzenean beti dekoso como esperantza gauzak aldatu egin aldirela eta behin ez da voluntariotza egiten adibidez edo kooperante izaten beste herri heldetan konturatzen zara bizitza dela injustua eta hortatik daude zera oso interes oso sartuta daudezenak eta hor eguzkik aipatu egin ditu adibidez hanbat multinazional eta enpresa oso poderetsuak direzenak eta askotan zentratzen gara politikoak egin behar dute benetan boterea dekotena dira beste batzuk eta hor, ez da kartak banatzen dituztenak dira enpresa horiek eta hortan fijatu behar gara hor egin aldezakeguna da alde batetik bai fiskalitatea eta hortatik aldatu herrialde bakoitzak hartu egin dezala eta erantzukizun egin dezala egin behar duena, baina hortatik bestaldea dela dagoela hori gertatzen da interesak daude zelako eta batzuk hortatik ateratzen dituztela hainbat etekin eta hortatik hori jarraituko da eta parita horretan. Nik hor bai askotan ni pentsatzen dudana da bakoitzak ez da baita ere pertsona bakoitzak edo herrialde mailan ez da egin aldezakegun ez da sentsibilizazio edo bakoitzak egin aldezaken errebindikazioa. Oso gutxian da, baina ia da, ez da, lehen aipatu egin duzu Amazon, denok erosi egin dugu Amazonen bitartez. Edo sartu algara hainbat enpresetan badakigu ez da eskubideen urraketa oso sartua dagoenik. Non dakigu hori gertatzen dena eta hor pilota horretan jarraitzen dugunok, ez da? Eta hortatik,
daukagun hipokresia maila, ez da, horri buruz hitz egiten, ebite esaten diet nire ikaslei, ez da. Gizarte lanen asko egiten du txirotasunari buruz eta zemotatako desberdintasunak, baina gehienok adibidez, eta gramagut Nike, Adidas eta hortatik eta horrelako dugu, pelikula ez da, baita ere bakoitzak hartu egin behar dugu, eta hortatik hipokresia maila horretan, batez ere mendebaldeetan ez egin garenok horretan bizi gara, eta horretan ez egin gara baita ere. Hala ere, azken boloaren izan dira bi neurri nahiko baikorrak. Mundu mailan hartuak izan direnak eta OCDE mailan hartuak izan direnak. Bata da paraiso fiskalen aurkako borroka. Eta hor, aurrera pausoak eman dira, besteak beste, obligazioa dagolako gaur egun, adibidez, anonimatoa kontuei dagokionez, hori bertan bera uztea, eta orduan nahita nahi ez, herri ezberdinak eta herri horietako bankuek komunikatu behar dituzte, zein diren kontu horien jabeak, eta horren bitartez, ebitatu nahi dena da, paraiso fiskaletara diru eta zama haundi batzuk bideratzea. Zuckman ekonomistak egin zuen ikerketa bat, eta saiatu zen baloratzen mundu mailan paraiso fiskaletan aberastasunaren ze proportzio zegoen. Eta bere kalkuloa, eta nahiko kalkulo prudentea zen mundu mailako aberastasun osoaren 8%. Eta Europari dagokionez 12% zegoela kokatuta paraiso fiskaletan. Hor ikusten ari gera azken bolaran esfortzuak eta indarrak egiten ari direla paraiso fiskalen aurka borrokatzeko. Eta gero, bigarren neurri importantea berrikitan jakin dena da, eta da, besteak beste estatu batuek bultzatuta, da mundu mailan multinazionalei jarri nahi zaie sozietateen zerga gutxienez 15%koa izatea. Badaude herri batzuk hori baino gutxiago aplikatzen dutenak. Gaur egun, adibidez, Irlandak sozietateen zerga 12%ra jetzi du, eta horrek egiten duena dumping fiskal bat, kompetentzia bat sortzen du Europar Batasunaren baitan. Eta orduan, enpresak erakartzeko herri batzuek egiten dutena da, sozietateen zerga albezain bat jetzi, eta orduan, horren bitartez lortzen dute hainbat enpresa bertara ekartzea. Irlandak hori egin du. Googleek adibidez bere egoitza Europan Irlandan dauka, eta ez da kasualitatea, eta Google ez da enpresa bakarra situazio horretan. Beraz, esango nuke mundu mailan herriak jabetzen ari direla ezin dugula gaur egungo sistemarekin jarraitu, eta orduan sistema hori maila batean mintzat erregulatzeko beharra dagola. Eta orduan, batetik paraiso fiskalen aurka borrokatzea, eta bestetik mundu mailako sozietateen zerga minimo bat gutxienez 15%an jartzea, hori izan daiteke bide bat, ez da nahikoa, baina bide bat da, pixka bat, mundu mailako sistema finantziero eta ekonomikoa zertxo bait regulatzeko. Argi dugu sistemaren berrikuspen sakon hori guztiz beharrezkoa dela, baina hori moten ez den bitartean, zer nolako etorkizuna edo aurreikusi daiteke? Daukagun, ez da, egoera eta ikusten ari da, arrakala igotzen ari dagoela, krisiak oso ondo aprobetzatzen dituzte, ez da, poterea dekotena eta jadanik diru dekotena oso ondo aprobetzatzen dituzte horrelako arrakalak eta horrelako krisialdiak, eta hori ikusi egin dugu, ez da, beste krisialdiak egon direnean, aberatzagoak izan dira eta pobreagoak izan dira, zerbait izan eta horrelako egoretan, asko aprobetzatzen dut, eta are gehiago ikusten eta bizka bat berrikusten nola zen den gure kontsumo maila eta zemotatako kontsumo dinamikak egiten ari garen, ez da? Askotan hitz egiten da hemen, adibidez, oso errepresentatiboa da, hemen adibidez, oraindik ere asko erosten dugu adibidez denda txikietan. Hemendik oraindik ere dekogu horrela jokabide edo jarrera horiek. Baina adibidez zuk joaten baldin bazara beste leku batzuetara, batez ere ez da Europa mailan, eta ja ez dut esango, ez da, estatu batuetan denda txikintzuak guztiz desagertuak egon dire, ez da, eta hori da dinamika eta zer nola kontsumoa jan egin du horrelako jarrerak, eta hortatik hori baita ere oso signifikatiboa da. Eta hori dira dinamika eta lehen hitz egiten eman, bakoitzak ez da jakin dezala, eta baita ere oso hausnarketa sakonak egin behar ditugu da, zemotatako dinamiketan eta zemotatako jarrerak lan egin nahi ditugu, eta zemotatako estatuak erek egin nahi ditugun. Eta hortatik egia da, kontsumo maila eta karo, sistema kapitalista poliki joaten ari da, jaten eta jaten,
bai denda txikiak, bestelako kontsumoak, bestelako itxurak, eta beharrezkoa da, ez da, horrelako estrategia desberdinak non zaintzen dugun, ez da, baita ere, ez da, esoilik kontsumo mailagatik, baita ere gure itxurengatik. Eta egia da oso errepresentatiboa da, zuk jaten bezarenean beste, ez da, Europako edo mendebaldeko herrialdetara nola poliki joaten dira desagertzen, ez da, denda txikitxoak, bestelako, ez da, eutxurak dituztenak edo bestelako, ez dakit, kontsumo maila sustatzen dutenak, eta hortatik ezinbestekoa da horrelako estrategiak sustatzea. Enpresa handiek eta fortuna handiek erabiltzen duten argudioa da esatea niri zergak igotzen badizkidazu beste herri batera noa. Eta orduan txantaje bat egiten diete gobernuei argudio hori erabiliz, eta hainbat gobernu tranpa horretan erortzen dira. Zer gertatzen da, gobernuek erabakitzen badute adibidez fortuna handien gaineko zerga jartzea. Frantzia 1998an jarri zen. Eta lege hori tramitatzen zen egunean, eskubiko alderdiek eta enpresa handiek esan zuten lege hori pasatzen bada, ikusiko duzuten nola aberatsenak ihes egingo duten eta beste herri batzutara joango diren. Lege hori onartu zen, eta praktikan ikusi zen, etzela horrelako mugimendurik egon, ez? Beste adibide bat. Duela bi legislatura Gipuzkoan, Gipuzkoako diputazioak onartu zuen aberastasun handien inguruko zerga bat. Zeinek ikutzen zituen Gipuzkoako ehuneko aberatsenak diren artean nuko bata bakarrik. Alegia, biztanleriaren ehuneko 89ak ez zuen inongo aldaketarik ikusten bere situazio propioan. Eta hor ere, oposizioak, garai hartan EH Bildu gobernatzen zuen, eta oposizioak esaten zuen, lege horrek eragingo zuela, hainbat enpresa, Gipuzkoatik, Bizkaiara, edo beste eskualde batzuetara joango zirela. Praktikan etzen hori gertatu. Baina, gero PNV berriz ere bueltatu zelari gobernura, bertan bera utzi zuen normatiba hori. Horrek zesan nahi du, badagola posibilitatea, nahikeri eta bolontate politiko bat badagolarik, fortuna handien gaineko zerga bat onartzeko. Hori Europako herri batzuk egin dute, eta indarrean sartu direlarik horrelako legeak ez du eragin inungo ihesik, ez enpresa handiei dagokionez, ez eta fortuna handien kasuan ere bai. Gogoratu behar da, multinazionalen situazioa zein dan. Europa mailan badaude paraiso fiskal batzuk, Luxemburgo adibidez. Eta egon zen eskandaloa, LuxLeaks eskandaloa, zeinek demostratzen zuen, Luxemburgok 320 multinazionalekin akordioak sinatu zituen, eta orduan planteamentua zein zen. Multinazional horiek egiten zuten, Europa mailan egiten zituzten benefizio guztiek kontabilitate bateratuan batzen zituzten, eta gero benefizio guzti horiek deklaratzen zituzten Luxemburgon eta ordaintzen zuten sozietateen zerga 2 edo 3. Horrek ze suposatzen du, izugarrizko galerak suposatzen zituela gainotzeko estadukideentzako. Zer adibidez, Amazonek Espainian egiten zituen benefizioen inguruko ez zuen inungo zergarik ordaintzen Espainian, baizik eta 2 edo 3 ordaintzen zuen Luxemburgon. Hori interesantea zen Luxemburgorentzako, baina izugarrizko kaltea ere egiten zien, gainontzeko estadukideentzako, ez? Eta eskandalo horrek eztanda egin ostean, amaiera eman zitzaion sistema horri, ez? Horrek esan nahi du, badagolarik borontate bat, eta batez ere Europa mailan, edo OCDE mailan, edo mundu mailan, sistema finanzieroa eta sistema ekonomikoa regulatzeko, ezinbestean emaitza batzuk lortzen direla. Eta esango nuke geroz eta gehiago bide horretara joango gerala. Zergatik, pandemiari aurre egiteko estatuak zorpetu direlako. Eta orduan zor hori kitatu beharko da modu batean edo bestean. Eta ezingo zaie beti herritarrei eskatu azken finean sakrifizioak egin dizaten eta gerri estutu dezaten, bezik eta estatuak diru iturri batzuk lortu behar dituzte eta ikusten dute herritarrei ezin dietela presio handiagoa jarri, ez bada fortuna handiei, eta orduan soluzioa da multinazionalek gehiago tributatu dezaten, eta argi dagoena da horrek ez duela inungo eraginik eukiko enpresa horien implantazioari dagokionez. Norbaite pentsatzen du Amazonek edo Googleek Espainiatik edo Frantziatik ihes egingo duela? Eske egiten dituzten benefizioak hain dira handiak, non zerga gehiago ordainduta ere, hala eta guztiz ere, benefizio oso handiak egiten jarraituko duten. Baina berak esan duena horretik,
guk geuk kontsumitzen dugu Amazon, Google edo lakoak, naiz eta hori jakin, orduan hor arazoa non dago? Hezkuntzan dago arazoa, hau da, ez jakintasun hori edo horretan eskutatzen gara. Denok badakigu nondik datortzen gure zapatillak, denok badakigu nondik datortzen, eta bakarrik begiratu behar dugu etiketak. Eta hortatik jakingo izango dugu, da nola ekonomia zirkularrari buruz hitz egiten baldin badegu, eta nola sortatu beharko litzatekeen, eta ekonomia justo horretan, sortu nahi bagenu, hortatik osnarketa propioak sortu egingo beharko genituzke, eta hori bai, txiki-txikitatik, hainbeste gauza jakingo izango beharko genuke eta ezi, ez dakite, baita ere kontsumo justoa, baita ere, matxismoaren aldetik, hainbat gauza, eta hortatik, osnarketa mail horiek egitea txiki-txikitatik ezinbestekoa dela. Baina gure kontsumo maila nik hortatik gertatzen zaidana jadanik eda, ez daukadala esperantza zen, eta uste dut jadanik sartzen garela denok zen, eta nik nire gorko, nik nire begira, joan naizela beste lekutara, eta konperant, eta berriro bueltatzen zarenean hemen, sartzen zara pilotan, superazka, eta gurpil zoro horretan sartzen zara, eta hortatik oso zaila da kontsumo maila eta kontsumo dinamika horiek aldatzea, eta bestelako jarrerak edukitzea. Baina hortatik bai uste dut garrantzitsua dela osnarketa propioa izatea, eta asko gustatzen zaigu hitz egitea eta oso kritikoak izatea, baina gero bakoitzak zer egiten duen eta zer kontsumitzen duen eta nora jotzen duen. Eta hor bai dagoela uste dut osnarketa maila bakoitzarekiko eta ez hainbeste, eta askotan honi buruz asko hitz egin da, eta enpresak, multinazionalak, eta askotan nik baita ere klasean honi buruz hitz egiten dudan bakoitzean, baina bakoitzak gero zematako jarrerak ditugu, nola sortatzen garen, baina hori da bizka bat baita ere ikusteko nola baita ere gizarteratu egin garen. Eta gure gizarteratze prozedura oso sartuta dago eta dinamika sartuta dago sistema kapitalista batekin, eta bakarrik ikusi behar ditugu gure nerabeak adibidez galdetzen diegunean ea zer nahi izan nahi duten, esaten digute youtuberra, baina youtuber ez ondo pasatzearren, baizik eta diru asko izaten dutelako. Eta baita ere da nola ikusten duten baita ere nerabeek haien bizitza eta nondik ikusten duten, eta baita ere sare sozialak direla eta zen motatako dinamika sortu duten, eta haien ikuspuntua da kontsumitzea. Eta kontsumitzea eta gainera hori erakustea. Nik uste dut ardura ezin zaiola herritarri jarri funtsean batez ere horrelako gaietan, ez? Adibidea hartuko dut, superfizie handiak eta supermerkatuen sorrera eta biderkatzearen fenomenoa. Frantzian joera izan da supermerkatu eta hipermerkatu asko sortzeko, ez? Eta orduan horrek eduki duena da, azken finean kontsumo desplazatu egin dela, eta komertzio txikiak asko sufritu duela, eta komertzio txiki asko itxi egin direla, besteak beste hiri eta herrietako zentro guneetan, ez? Alemaniak adibidez beste apostu bat egin zuen, erabaki zuen askoz ere gutxiago baimentzea superfizie handien sorrera eta biderkatzea, eta horrek aukera eman du Alemaniako hainbat hiritan komertzio lokalak askoz hobeto eutsi egin diola Frantziako komertzio lokalak baino. Horiek erabaki politikoak dira. Beste adibide bat, Amazonen kasuan, Amazon implantatu egiten delarik herri batean, horrek inpakto zuzena dauka bertako komertzio lokalean. Frantzian ikerketa bat egina izan da, eta demostratzen du Amazonek enplegu bat sortzen duelarik, liburu gintzaren sektorean 4 destruitu egiten dira. Orduan, Amazonek enplegu bat sortzen du, bere enpresan, baina daukan inpaktoa ekonomia lokalean oso ezkorra da. Hori administrazio publikoaren esku dago, baimen horiek ematea, ala ez, Hego Euskal Herrian badago debate hori. Astigarragan adibidez, gune bat sortuko den eta Amazonek garatzeko posibilitatea izango duen, ala ez, baimena administrazio publikoak ematen du, udalak ematen du. Eta hor badago, nahikeria eta borontatea egonezkero, posibilitate bat sistema hori erregulatu izateko, zeren bestela, ardura beti herritarrei leporatzen zaie eta bideratzen zaie, eta hola administrazio publikoak ez ditu bere ardurak hartu behar. Honaino, barkatu zugu denbora jarraitzeko, mila segurekin beste aste bat egoteagatik, eta zueko goratu bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:04 gutxitan, eguneko gakoak aztertzeko. Mila eskerretak gabon.
Amaikak aukerak eskaintzen ditu.